Ametsa zailo egunon. Bai, egunon. Zen moduz. Ondo samarko edo, bai, ondo samarko. Nei ilusioa egiten zidan zukin egotea momentu honetan eta ea nola ebagotzen dugu. Ia ba, saiatuko gara. Ni ere pozik egia esan, eta ia ba, momentu on bat eta emankor bat ematen dugun. Amets berritzailaria nolatan. Ba, pixka bat ezagite nahi gabe edo ni gure etxean berso giroa bazegoen, gure aita bersotan ibiltzen zen, orain utzixea dauka, baina gure aita bersolaria izan da, eta batez ere berso eskolako irakaslea ere, bai, gu sortu ginenean Hendaian berso eskolak ematen zituen, Urruñan eta Donibanen eta ere bai, eta orduan ni txikitatik hasik neuk erabaki gabe, berso eskolara joan nintzen aitari eskutik helduta etxean bakarrik ez egotearren ere bai, adin txikiegia nuenean, eta orduan hola, nahi gabe horra aurkitu nintzen, eta segitu dut, eta ni berso eskolan sartu baino indudana da, berso eskolatik nintzen atera, hor segitu nuen, eta ona ekarri nahu bide honek, egia esan nahi gabe hasiak, eta uzteko nahirik ez dudanak behintzat. Zer eman duzu bertsoa pertsonalki? Bersoak eman dizkit gauza pila bat, eta ez dakit zerrendatzen hasiko banintz, ez dakit bukatuko nuken, baina eman dit nere burua ezagutzeko aukera eta nere burua lantzeko aukera, ziur aski beste bide batzutatik egingo ez nuken bezala, edo desberdin egingo nuken bezala. Neri hizkuntzaren kontzientzia pixka eta 14, 15 edo eta bestelako gaien kezka hartu nuenetik bersoa hoiek jorratzeko eta nere baitan hoietaz sakontxeago pentsatzeko bide bat bezala bihurtu zitzaidan, eta eman dit neure burua ezagutu eta neure burua lantzeko aukera. Eta hortaz aparte beti esaten dena, baina egia dena jende asko ezagutzeko aukera, harreman hurbila dudan persona asko ezagutzeko aukera, eta pixkan nire bizitza eta ni aberasten nautela sentitzen ditudan pilo bat. Jende orduan besteak beste hori eta beste gauza pila bat. Eta nola izan zageteko zu berso eskola baten aserezlinak, eta nola izan Euskadi mailaga salto egiteko prozesua edo. Hori guztia ni uste Oarkabean gertatzen dela pixka bat, bai gaztetxotan eskolarteko txapelketak eta ziren, eta hortan parte hartzen genuen, eta orduan hortik iparraldetik pixkat Euskal Herriko finaletara eta ere pasatzea egokitu zitzaidan, eta hor hasten zara pixkat zure mugak edo hurbileko muga batzuk hausten. Ni egesan nire bizitza naturala ere aski mugaz gaindikoa izan da txikitatik, zen aita eta ama Gipuzkoarrak izanik eta familia gehiena Zumaialdean edo Goiatzen edo Tolosaldean izanik, gure bizitza ara eta honakoa izan da etengabe. Orduan bersotan ere pixkat bide horietara zabaldu nintzen ni uste eskolarteko txapelketatik, eta gero Nafarroko txapelketetatik, eta gero Euskal Herriko txapelketatik, eta hola, izaten da konturatu gabe bideak eramaten zaituen lekura, zuk segi eta alden urrutien segitzen saiatu. Bekean egon zera, txapelketa nagusia izan dezakegu, eta milioika jendeen abetea nola sentitu zera. Ez dakit egia esan, ze gauza asko pasatzen dira zure burutik eta zure gorputzetik ere bai, baina ohartzen zara alde batetik milaka persona daudela, eta beste aldetik saiatzen zara ahalik eta bakarriken egoten, edo zure kristal intimoaren barruan sartzen, nahiz eta komunikazioa importantea den bersotarako. Orduan nik esango nuke batetik, jendearen eta giroa eta festa puntu hori eta euskaldun izatearen poz hori eta energia hori izugarri iristen da gure gana, eta hori jasotzen duzu eta horrek elikatzen du zure bersoa ere, baina bestetik zure bidean ahalik eta urrunen eta zorrotzen eta
ahalik eta arrisku gehien hartzeko ere batzuetan, saiatzen naiz ahalik eta bakarriken egoten ez da erresa milaka pertsona horien aurrean, baina nik uste dut orekatzen jakin behar dela hain plaza handi eta masiboa eta zure intimitate eremua eta bi horien arteko burruka bat izaten dela bekeko eguna, eta batzutan gehiago asmatzen da, eta bestetan gutxiago, eta nik ere orotariko esperientziak izan ditut, baina nire ahalegina izaten da festa hori sentitzea, baina ahalik eta eremu intimoena lortzea eta zaintzea eta burrukatzea. Plazetan abestuko zenunez, plazetan, eureko plazetan, eta jakinandez zer diferentzia handia da baionende, zure sentipenetek zer diferentzia dago, beken abestea eta plaza baten abestea. Badira diferentzia, gero plazatik plazara ere badira diferentziak ez, badira plaza handiagoak eta esan dezagun plaza bilduagoak, txikiagoak eta itxiagoak, adibidez berso afari xume bat izan daitekena. Konparatuz bekeko plaza eta berso afari xume batena, diferentziak handiak dira, batetik zeren erdian zauden eta jendearekin nola komunikatzen duzun, eta handitasun hori ederra da, baina nik askotan esaten dut bersoafari xumeago batean dagoen jendearekin begiz begi eta aurpegiz aurpegi eta iaia edozein estul entzuten den lekuan, edozein irripar oso presente dagoen lekuan komunikazio askoz ere zuzenagoa da eta bersoak gainera komunikazio hortatik eraikitzen da. Orduan bersotarako nik maite ditut leku xumeagoak eta demagun 30-40 persona dauden lekuak eta begiz begi komunikatu zen ezakenak jendearekin, gero handik eraikitzen delako zure bersoa. Beken impresioa ere ederra da egia esan eta bertigoa niri gustan ez zait gainera eta hango bertigo puntuak itzultzeko gogoa ematen du, baina dimensio guztiek dauzkate beren alde eta beren kontrak eta bersoak zorionez oso dimensio desberdinetako lekuetan ibilerazten gaitu. Impresioa nagusi. Ikusiko zaitugu bertxotan apur bat. Ikusiko. Zerutik begira daude Jose eta Manuel Mari, ziega zulotik entzuten beste euskaldun ugari. Musu bat iparraldeko berso eskolako aurrari, lagundu nauten guziak, olatz eta arreba bi, baina ni ez painaiz hemen, neuk sortu utxean ari, aitarena den txapelau, eskaintzen diot amari, aurra nintzela euskaraz, erakutsi zidanari. Aurra nintzela euskaraz, erakutsi zidanari. Naiz denbora aurrera, doan bere pausoan, ta herria aldatu, baina ritmo mantsoan. Oraindik hor gabiltz bere berso sorten altzoan. Egun Iruñan bainabil izan nintzen atzoan. Eta bakoitza bere berso bide zintzoan,
denok segitu dezagun odolaren mintzoa. Andaluzian sortu nintzen ta Rodriguez hiru abizen ikasketetan nola eneukan aski argita aski zen. 20 urte eta anasi nintzen, benemerita zerbitzen, trafikoari paso emanta, goizetik gau izerditzen, ta azkenean Donostiako kuartelera heldu nintzen, eta ordutik lana egin dut intxaurrondoak astintzen. Intxaurrondoak astintzen. Naiz batzutan tristetu, ta bestetan mingostu, beti ari zen ongi, egiten dut apostu. Naiz gerora amurizak bersogintza zorroztu, Andonik goruntzeraman Maialenek gupoztu, naiz berso molde ura orain pixkat arroztu, Salvadorren ur epela oraindik ez da oztu. Mendian zaildu eta ala joan zen gogortzen, eta bersoen bidez pixkana Salvadortzen. Hitzez erakusten zuen bere barnean nortzen, autokritiko gogorren ezpatetan zorrotzen, bere zaurietarik ari zen ezti sortzen, eta haren ezti hori ez da inoiz agortzen. Nere izena gorroto duten, ez dakitzen bat familik, ez da izango Euskal Herrian, ikusi ez dudan mutilik, galdetzen nien ikezote duk, inoiz hilguardia zibilik, eta hilbaduk zer sentitu duk, neure lankide bat hilik. Galdera hauei erantzun
batzun arte, horregongo aiz txintxilik, baina begiak zarratu eta segitzen zuten isilik. Segitzen zuten isilik. Bueno, amets, hau ikusi izantugu bertxotan, edo zenbat bertxo ikusi dugu oso ona zela, ni behintzen miresten zaitut dakazen anima, presentzia eta hotxanatik eta beste bide batez kolaborazioak egin dituzu. Tartean Katxiporeta paiazotalearekin zen moduz. Egia esan ilusio handia egin zidan elkarrekin zerbait egitea, Katxiporeta taldearekin. Nik neu ez dut bizi izan pixkat paiazoen prozesu hori txikitatik, gure garaia gehiago zen Txirrimeri eta Txiribitanen garaia, eta hori bizi izan dut, baina adibidez gure arreba gazteagoak ni baino 7 urte gutxiago ditu, eta oroitzen naiz aurra zela lehenengo orduan ziren takolo pirrutx eta porrotx uste dut, hoien lehenengo diskoak nik bizi izan ditut etxean arrebaren bidez, eta gero beraien bide eta bilakaera guztia, eta zenbat eman dieten euskal aurreri eta euskaldunak ez direnei berba, eta ez hain aurreri ere bai. Eta orduan esan haiekin parte hartzean eretzat oso polita izan zen, goratzen naiz jolastearen inguruko kantu bat izan zela hasieran, gero munduko loreak eta beste hainbat egin ditu azken urteotan, eta jende zoragarria da, eta gainera egiten duten lana izugarria da, eta orduan saiatzen zara ematen zeuk ere zeure aldetik, eta hoiekin ematen duzuna baino gehiago jasotzen da. Neri munduko loreak pila gustatu zitzaila. Eskartzen izan. Baina, zure ahotsa erresa da entzuteko, eta erresa da leta ikasteko. Ni esan dezaket munduko loreak iztezitz dakitala bera, baina dutabezuko zaketeko hilko bera. Eskartze izu da, egiteko ez da, ikasteko bezin arresa izaten behar bada, baina beira, ez dira nire hitz guziak eta beti ikasteko hain erresak eta batzutan komplikatzen dut nire burua, eta simple egitea eta ateratzen denean zerbait ikasgarria horrek ere badu balora eta posta naiz, hori ikasi baldin baduzu. Bueno, jola estrada oguteko gara aipatu dago, baina badago beste kanta bat gure ikastola, eta horrek ere pila gustatzen, baina grabatu zenutek okerez banago Endaiako ikastolako jendeekin eta ikusiko dugu bideoklipa eta beko komentatzeko baldin badeu komentatuko dugu. Bai, ados. Ikusi ba. Egun sentian kukulen argi printzak, zentzumen esnatuen askanai bortitzak, esnezko hortzak eta ezinezko hitzak, mintzatuz ikasten du entzuten bizitzak. Gure ikastola da hortzen erne mina, hizketan ikasteko hotsa hitz egina. Gure ikastola da hortzen erne mina, hizketan ikasteko hotsa hitz egina. Eguerdirako ara hasten naiz idazten, eta korapiloak askatzen ikasten, atz bihurtzen den hitza ez delako azten, pentsamentu txiki bat hasten da marrazten. Gure ikastola da arbela urdina,
idazten ikasteko igeltsuz egina. Gure ikastola da arbela urdina, idazten ikasteko igeltsuz egina. Arratsalde partean ona zenbakiak, txokolate tableten puska ebakiak, estaltzen badizkigu bibegi zapiak, ea nola marrazten ditugun zazpiak. Gure ikastola da trenbide urdina, kontatzen ikasteko olez olegina. Gure ikastola da trenbide urdina, kontatzen ikasteko olez olegina. Iluna barrez berriz hitzaren jolasa, harreman bide sakon delako solasa. Gorde ez da ikasi hitzaren arnasa, ikasi dan ikartu eta zuri pasa. Gure ikastola da besteen berdina, ikasten ikasteko aurrentzat egina. Gure ikastola da besteen berdina, ikasten ikasteko aurrentzat egina. Gure ikastola da hortzen ernemina, hizketan ikasteko hotsa hitz egina. Gure ikastola da arbela urdina, idazten ikasteko igeltsuz egina. Gure ikastola da trenbide urdina, kontatzen ikasteko olez olegina. Gure ikastola da besteen berdina, ikasten ikasteko aurrentzat egina. Gure ikastola da gure herrigina, bizitzen ikasteko euskaraz egina. Bueno, amets, gure ikastola da hobetzen egon mina. Gure ikastola da aurrela urdina, eta hainbat esaera zergatik gure ikastola da. Ni gure ikastolako aurra eta ikaslea izan naiz, eta kantu hori izan zen Hendaiako ikastolak 40 urte bete zituenean egin genuen kantua, eta gero erakutsi nien Katxiporretakoei, eta hortik beste melodia bat egin, eta kantu hau atera zen letra berdinarekin, eta esan niri pilua gustatzen zait, gaina oso identifikatua sentitzen naiz, eta Hendaiako ikastolan grabatu genuenean hango aurrekin, eta niretzat nire bizitzaren parte eta nire haurtzaroaren parte importante bat izan da. Gainera, gure amak oraindik lanean segitzen du, orduan gure bizitza aski lotua dago bai ikastolaren prozesu osoarekin eta bereziki Hendaiako ikastolakoarekin. Eta, ez da beti gertatzen, nahiko pozik gelditu nintzen letra horrekin, eta aspaldian ez dut entzun, baina bira orain entzun berritan, eta entzun izan tea tokatu zeidanean, gustora nago egindakoarekin egin. Zogetik eta hogak bideoklip batetik atera dugu, baina bideo osoa barakazue zu piritspogot eta marimarketzekin elkarrizketatzeke nun esan ez kezkatzen zaituela ikastola egoitzea edo eta zer da zuretzat ikastola. Ikastola niretzat batez ere iparraldeko hizkuntzaren errealitatetik abiatuta, ikastola da gure hizkuntza eta euskara erdigunean jartzeko pauso bat, eta konplexuri gabe albaldin bada frantsesaren neurri berean jartzekoa zen, eta oraindik ere ezintasun traba eta geuk ere geure baitan konplexu handiak ditugu, eta hor kasu hortan gainera gertatu zen Hendaiako ikastola berria egin behar, eta herriko etxeak eman zuen bidea eta dirua hortarako, baina superfetak, Frantziako gobernuaren ordezkari lokalak, Pirineo Atlantikoetakoak, ez zuen onartu herriko etxeak laguntze ikastola bat egiten. Eta hor ikusten da nolabait frantsesek eta frantses ordezkariek eta euskara eta onartzen dutela, baldin eta bere txokoan egoten baldin badan ere ustez, eta bere periferiatxoan, eta gainera maite dutela esan dezaketela, baina euskarak erdiguneratzeko pauso bat ematen duenean, eta pixkat inposatua dagoen jerarkia
kultural jerarkia linguistiko hori hautsi eta ez bigarren mailako konsiderazio batean egon, orduan nolabait azkurea ematen diela eta ez dutela onartzen. Orduan beren hitz ederrak eta hor airean gelditzen dira, eta benetako arazoan ere ustez hori da. Guk bigarren mailako hizkuntza, bigarren mailako kultura, bigarren mailako persona izaten segitu behar dugu, edo izan gintezke besteen mailakoak, ikastolak erakusten duen bezala, hezkuntza osoa euskaraz eginez, tartean beste hizkuntzak ere ikasiz, baina hezkuntza osoa euskaraz eginez, eta burruka hori bizi-bizirik dago, eta nik uste dut badugula oraindik hor bide bat irabazteko, eta ikastolaren ereduak hori erakusten. Gabe, eta borrokatzen jarraitu behar dugula. Bueno, orain, esango didazu zer egiten duzu gaur egun. Gaur egun, ni nagusiki bersotan ibiltzen naiz, edo berso martxarekin bizi naiz batez ere, eta gero bersoen inguruan sortzen dira beste lantxoak, nik kazetaritza ikasi nuen, eta kazetari lan batzuk ere egin izan ditut, tarteka sortzen da zerbait eta batzutan heltzen diot. Eta orain banabil beste lan bat edo besterekin, baina nagusiki bersotatik, eta bersoa guztien didan denbora, nere airera pixkat baliatuz eta nahiko libre hartuz, eta ez naiz gaizki bizi egia esan. Eta lasaitasuna eta bueno, mila esker etortzeagatik, eta bilaliko diako agur bat gure ikusleei. Nik ere agur handi bat bidaltzen diat ikusle guztiei, eta mila esker haiei eta baita zeuri ere gonbidatzea. Agur!